Sarritan kolaboratzera animatzen diren perfilak aditu eta arituak izaten dira. Eta hauek egiten duten ekarpena ezinbestekoa dela iristen diogu. Hala ere, oinarritu zaitezke kanpainarekin, ibilbide baten hasieran edo bere ibilbidean zehar ekarpena egiteko aukerarik izan ez duen pertsonei horretarako aukera eman nahi die. Esperientziaren bat partekatzeko edo artikuluren bat idazteko prestutasuna azalduz gero, idatzi infoabildua@herriahezitzailea.eusera. Oinarritu zaitez. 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 Oinarritu zaitez.